Aitona hau, zeneteko milizianoa zen, 36ko gerran, gerra osoa egin zuen, aurrena hemen eta gero Bartzelona aldean, Frantziara pasatu zen, Frantzian tokatu zitzaion kalamidade zenbait, besteak beste presoentzako konzentrazio zelai batean egon beharra eta gauza arraro, eta badirudi 45-46an edo familia elkartzeko modua bilatuko dutela, eta justu orduan horraino datuak edo, eta justu orduan Aitona horren arrastoa desagertu egiten da. Badirudi hil egin dela edo ez dakite oso ondo, baina ez nun, ez noiz, ez ze zirkunstantziatan. Eta hori da bakartxo da liburuko kontatzailea eta protagonista. Hori da berak jaso duena familian beti denik. Eta saiatzen da investigatzen, gehiago jakiten. Eta zerbait gehiago jakingo du. Gerraren ostean Frantzian desagertu den Aitona milizianoaren bila dabil. Eta bilaketa hortan, gauza bitxiak aurkitzeaz aparte, ordutik ona pasadien urte eta gertea ere errepasoa emango die, eta baita bere familiari ere. Hori da liburuan kontatzen dana. Eta eba dezue, pixkat idatzita ekarri dudana irakurriko dizuet, ez naizelako batekoa. Gerra ipatu eta frontea etortze zaigu gogora. Milizianoak, tiruak, gorpu lehertuak, txikizioak, balentria belikoak. Baina gerrak ere badu egunerokotasuna. Badu eguneroko errutina. Babarrunak heltzetik atera beharra, maitatzeko premia, edo seme-alabak aurrera atera beharra. Gerra garaiko egunerokotasunean biziraupena da funtsa. Alba da, zutik hil beharrez izatea. Belauneko bada ere, bizitzea. Bizitzarik gabe ez dagoelako ezer. Bizitza baldin badago, esperantza ere badagoelako. Kosta ala kostako biziraupen horren aldarria da, hobe isilik. Gure etxean bizizandako historia du abiapuntua fikzionek, baina ez da biografia bat. Ez da terapia egiteko hautatu dudan molde kamuflatu bat ere. Hainbat taburi hortzak erakusten saiatu naiz, baina ororen gainetik novela bat idaztea izan dut helburu. Memoria historikoa hitzetik hortzera darabilgu aspaldi honetan. Ezinbestekoa zaigu iragana argitzea, herri bezala eta norbanako bezala. Esaerak ondotxo dion moduan, atzeak erakusten baitu aurrean nola dantzatu. Arakatu beharra daukagu beraz, ezkutatu zaizkigun egiak bilatu, eta arakatu behar horretan luparen efektu engainariarekin egingo dugu topo. Lenteaz, irudia edo bilatu nahi dugun hori zenbat eta gehiago handitu, orduan eta doiago ikusiko dugu fokatu nahi dugun puntu hori, baina orduan eta lausogoa bihurtuko da ingurua. Konexiorik gabe azalduko zaigu ikusten ari garen hori, solte, isolatuta, eta epaitu egingo dugu. Gure gaurko begiekin, gure erosotasunetik juzgatuko dugu. Ekidin ezina zaigu. Baina halako batean, lupa urrundu egin beharko dugu berriro, xehetasun fokatu horiek apur bat lausotu beharko ditugu berriro ere, ingurua ager dadin ikuspegi horretan. Testu ingurua delako, hain zuzen, hain doi eta zehatz ikusi nahi izan dugun puntu horren azalpen nagusia. Neurria handi batean gure epai guztiak baldintzatu beharko lituzkena, alegia gerra bere gordinean.